Badakit ez naizela 10 urteko arrunta. Tira, gauza arruntak egiten ditut, noski. Izozkia jaten dut, bizikletan ibiltzen naiz, baloiarekin jolasten dut, Xboxa ere badut. Gauza horiek egiten dut arrunt, baina badakit parkeetan aurra arruntek ez dutela korrika eta uiuka ies egiten beste aurra arrunt bat ikusen dutenean. Badakit aurra arruntek ez dituzten berriera da guztiak bere ganatzen non nahi da duerare. Urrengo astean bigarren hizkuntza hasiko dut. Inoiz ez naizen ez benetako eskola batean egon, guztiz izuturik nago. Jendeak uste du nire itxurarengatik ez naizela inoiz egon, baina hori ez darrela. Egin behar izan ditudan ebakuntza guztiengatik da, 27, hain zuzen ere, jaio nintzenetik. Horregatik erabaki zuten gurasoek hobezera eskolara ez joatea. Bizitzan behin gutxienez, munduko biztanle guztiok jaso beharko genuke txalo zaparrada bat ikusleak zutik direla, denok menderatzen dugulako mundua.